Traizio bat izan zen. Martxa berdea deitu zioten, baina martxa beltza izan zen. Fue un pacto secreto, una traición. Los acuerdos tripartitos de Madrid son unos acuerdos ilegales. Okupazio bat izan zen. Mendebaldeko Sahara ordura arte Espainiako 53. probintzia izan zen. Herrialde kolonizatu bat. La invasión ya estaba preparada. Fue el inicio de una ocupación que aún persiste. 50 urte pasa dira, mende erdi bat. Okupazioa, gerra, exodoa, erbestea. Napalm eta fosforo zuriarekin bombardeatu zituzten. Basamortuan bizi dira harrezkero. Errefuxiatuen kanpalekuetan. Beste asko lurralde okupatuetan daude. Han errepresioa itzela da. Gerran daude. Abandonatuta daude. Ahanzturara kondenatuta. Axola gabekeriari. Baina resistentzian jarraitzen dute. Eta duela 50 urte, estatu berri bat aldarrikatu zuten. Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa. Iraultza bat egin zuten. Erbestean, estatu berri bat sortu zuten. February 27 marks the 50th anniversary of the creation of a new state, the Sahrawi Arab Democratic Republic. Efemeride hori ospatu nahi dugu. Egun berezi horretan nazioarteko zuzenbidea errespetatzea eskatuko dugu. Con nuestra voz, nuestras letras y nuestra música queremos decir: Viva el Sahara Libre. Zatoz otsailaren 28an Euskalduna Jauregian egingo dugun kontzertura.